Bueno, ja adinekuen gai hori jorratuta, gaztien gana pasauko geha. Da gaztien inguruen, bueno, Azpeitin egin dan azkeneko, gaztien artean egin dan diagnosti baten arabera, gaztien kezka nagusiena, bueno, azken egin diagnosi hortan esaten zana, etxe bizitzan arazue da, danok aitu izan dugu, gazte baldin badauko inguruen bintzat, Azpeitin etxe gehion badaudela, baina galestilek diela eta eskuratzeko, oso jende gutxi daukela almen hori, garrongo prezioetan eta etxe horiek eskuratzeko. Orduan, bueno, tesi hori planteauta, eneko eta zaugazita, etxe bizitza aldetiken eta arazo horri aurre egiteko ze planteatzen zuen, zuen. Zuk esan dezu bezala aurreko udaletxien azterketa bat intzan, Aztiker enpresak azterketa bat intzun, eta diagnosika bat intzan, hori ez, ze behar zauden. Etxe bizitza beharra hor dago, ni uste planteatzen instrumentu, gudala da azken instrumentu, eta gu planteatzen duen instrumentu die, babes ofizialeko etxien aldeko apustu bat itie, hori apustu hori ite deu, baina aldi berin etorkizuneko apustue batez ere alokairu publikoa irutze zego. Alokairu publikun aldeko apostua. Eta momentu honetan, Azpeitilen hori nabari da. Ze Azpeitia lantzenek badazke hainbat etxe ezin ditu nazaldu. Badaude etxiek, tasauteko etxiek, babestuteko etxe batzuk, ezin izen dina saldu. Inklusive, kataloga zeiuk enduzako bena, auzo batzuten, eta ezin izen dituztenak saldu. Gu nabari dut, Azpeitia lantzenen nidaketen informazioen arabera nabari da, gero eta alokairu gehiago eskatzera. Alokairu publiko dake problema bat, da finantziazioa. Asko kostatzea, eta alokairu hori nola finantzia da, etxitea asko kostatzea. Gura apustu da, batez ere, alokairu publiko hori, babes ofizialeko etxi aparte, alokairu hori batez ere gultetzi, kutsa eta beste eragilekin hitzarmenik, jaularitzakin hitzarmenak eta inda, horren inguruko apustu bat ditia. Juan Carlos. Enekokin kasu honetan bat natorrez, azken fina, ezkerra aldeko politika bat emanen nahi badugu, zalantzagiri gabe, protezio ofizialeko etxei berdiogu horrelako bultzada bat, ez? Eta zalantzagiri gabe, horren barruan, alokairuzko etxeak izen beharko luke ezinbestekoa. Baina bai hor kontutan hartu beharko gunuke, oraindik igual jorratu ez deun gai bat izango litzatekena, alokairuko etxea berriak egitearako garaian, esan bezala ez, finantzazioa arazo potoloa da. Orduan baita ere kontutan hartu beharko gunuke, agian Azpeitia lantzenek nolabaiteko buelta mamarko lioko honi eta Azpeitian dauden etxe utzen kudiaketan sartzea izango litzateke adibide bat, ez? Azpeitian bakigu etxe pile bat utza daudela, ezin diren asaltu, ez dakizer, eta jendea ez da usartzen alokatzekera, ez? Orduan, nolabaiteko influentzia edo, Azpeitia lantzenek izango lukeen hor nolabaiteko txertaketa hori, eta, bitartekari egiteko edo horrelako gauza batzuk aurrera eramateko, gaitasunen jarri beharko nuke horrelako zabat, ez? Eta azken finean hori da, ez? Eta ez du gaztu behar ez da ere, azken finean hemen ematen diren edo orokorrean eman den kultura hori aldatzea, ez? Azken finean gu beti izan dugu, geure etxe auki behar dugu, geurea delako eta inbertsioa delako, ez? Eta gaur egun kultura hori pixka bat aldatzen hasi beharko dugu, eta denbora emango du, dudarik gabe, baina gazteak beste aukerarik ez dagoenean hori, ez? Eta horre badago aukera bat baita ere, kooperatibak sortzea, baina hemen azkeneko kooperatiban dela 30 urte egin ziren, diskuratzen ez balde banez. Iñaki zurtena. Azpeitik badauka 14,000 biztanle, lurralde zere nahiko zabala da, densidadea 200 pikuko dela uste du kilometroko, eta egia esan daukan desarrollorako ez dago lur askorik ere etxe bizitzak egiteko. Horrean funtsezkoa da, dauden etxe bizitzak eginak utxik daudenak, horiek aprobetxatzea eta erabilera bat ematea alokairuetarako.
Bestalde, udalak ez dukiko segurazki baliabide ekonomiko askorik den bezala etxeak egiteko, babes ofizialeko etxeak egiteko, baina egiten direnak egoki izango litzateke egitea alkilerrera begiratuz. Orduan, badago lege proiektua jakingo duzu segurazki, horretarako penalizazio batzuk eta jartzen dituenak, etxe bizitza hustuak denbora bat ematen baldin badute, eta zergak eta jarri nolabait behartzeko edo laguntzeko jendeari etxe bizitza gutxi daudenak erabiltzen ez direnak alogeran jartzeko, alkilarrean jartzeko. Puntu hau segurazki hemen gauden guztio gaude ados, eta oso interesgarria da ikusiko dugu, udala antolatzen denean, ni baldin banago horretan, sartzen baldin banaiz, segurazki alkatetzan dagoenak edo gainontzeko talde guztiek horretan, hildo horretan gure laguntza izango dutela. Aitor? Bueno, gazti dagoen problemi da ekonomia, parue, ez? Eta bereziki oinez, eta helduekin konparaute asko zaundi joe da. Horrekin lotute etxe bizitzan prezioa, beraz, nahi baldin bade gaztiek familitik erten eta emantzipau, hori da bilatzen lehenengo oztopo handiena, ez? Eta hor ez dago sekretu handik, da etxe bizitze politika babes ofizialeko politikak landu, bereziki eskarile demandi ondo ezagutu, herri mailen, ez itxun gauzekin, eta oinarritu alkilerreko etxe bizitzetan. Ez betiko alkilerra, baizik eta rotatibua. Oinitean da, gazte horrek lana aldatzen nien, bere ingresu gaunditzen nien, azken finien, etxe horrek balioko beste bat entzako, ez? Bueno, zentzu hortan, nik uste, hortan oinarritu berko lukela etxe bizitze politikik gazti lotuta. Bueno, gaztien aritik abila unaiz, baina etxe bizitza alorrontan, parkau, eske beti astute zan baiti beste bazatzen, parkau, Bueno, hemen nahin bat gauzazko zandit, azken ezitik eukitzeu, generalin danak esan dut esan berregut aurrun nahiko laburra izango naiz. Gaztin arazun eretzako enpleu da. Etxe bizitzenak erotortzea eta horrekin adoz nau. Bestaletiken, pentsatze dugu, bai UEP-ko etxe bizitze sustein behar die, eta bai aurra eta behar die, ni pentsatze dut horren hemen azaldutan beste punto baten, eta gure programan azaltzen da, modu berriek antolatzeko gaztiek eratu behar dituz, bat da kooperatibia. On, ja, batzu ditugunek, ezautu ditun azpetien, hainbat kooperatiba etxe bizitza egiteko. Eta urte pilun ez da zarrein. Eta horrek esan nahi du, gure baino zarruek, bisket erakutsi dudule ze bide hartu bertan, gai hortan. Gaztik ez debe pentsa ber, dana indeban bezaiola. Badakite goera zaila debela, baina beak ekimen horiek azaltzi badituzte, eta talde bat sortzi badao, kooperatiba sortu eta etxe hori aurra emateko. Hortako udaletxin nire uste zein behar du. Gauze, aurrena nahiko erreza eta zaile, eta da lur jabetza izan behar du. Eta azpitiko udaletxik ez du lur jabetza hondik. Eta hortarako niretzako azpitiko udalajun behar du lur jabetza izatea, eta azpitiko lur jabetza hondiena izateko. Zertako espekula hori bastartzeko, zertako sustatzeko gaztien etxe bizitzik, zertako kooperatibei sortzeko lurre azaltzeko. Eta azkenik, ez du ahaztu behar, baite beste eredu batzek azaltzen ari dire, personan banaiteia, azpitien da hori arazu da. Eta horrek zezara edo etxe txigillo berdila. Eta niretzako, etxe txigilloen berdila azpitien, mota baten esate bateako, jende bakarri biziarantzako, banaute danantzako, gaztiek independizatzeko, ez di gaztintzako bakarrik etxe hori egin behar, inberdi jende askontzako. Eta barne, gaztiek. Eskerrik asko. Eta, esaten una ez, gaztien gandik abila uta, etxe bizitzan alorrontan iritsita, gure herrien eta alderdi bakoitzak izan dituzu zuen programan da ipatzea dituzte bi eremu badaude bi puntu polemiko edo bi eremu edo etxe bizitzak eraikitzeko planen bat, ez bat, dano dakigu zertaz aiken esklabetako eremuekin eta korrugadozen martxireneko eremu hori aipatu bezue batzuk, gutekotan horrea zabalduko dala herrile, galdera zehatza da, bi eremu horietako ze asmo edo ze egiteko, ze proiektu dugu zuen alderdien ikuspegitik. Kasu honetan, Juan Carlos hasita.
Bueno, gure proiektua ez da gauzatuko genukeen proiektu baten aurrean gaude, ez? Hombre, garbi daukagu guk esklabatako eremu horretan moratoria bat planteatzen dela, eta horren aurrean hor momentuz ez genukela zer egingo, ze egoerak ez duelako, inundik inoa horrelako ezer ematen, ez? Izango nintzeke denbora pregaltzea zentzu baten. Eta, bueno, gure indarra joango lirateke zalantzari gabe Korrugadosek utziko lukeen leku horretara. Baina, claro, garbi daukagu baita ere, Korrugadose hortik alde egiteko, epe bat denbora pila bat pasatuko dela, epe horren barruan gauza asko inbertirela eta bar, eta horrentzako alternatibat bat badagoela, ez? Azken finean hor guk ez ditugu ikusten jat, baten 600 edo 800 etxe egitea, ez gauza bat progresibo izan behar du. Eta urteen poderioz horrein behar dira, zerbaitetan asteerako, inongo arazorik ez litzateke ongo, adibidez, garai batean ofizinak egon ziren leku horretatik astea, eta, faseka, nolabait hori haunditzen hasi, ez? Eta kontutan hartu behar deu, hori astu gabe, eta hori aurra bere bidea eman da, badaudela baita ere aldezaharrean, bait leku txikiagoa dira baldin badira ere, eraikin batzuk botata daudenak, oraindik zer egin gabe daudenak eta bar, etxe pilo bat elizkaldean daudenak, desastra daudenak, eroitzeko arriskoan daudenak, eta ere bat eman martzaio. Orduan, azken finean zer da, aldezaharra edo nolabaiteko eraberretzeko esparru hori nolabait integrazio bat behar duela, gure ustez, Korrugadose inguru horretan, eta nolabait lehen esan da dana, plazak eta inguru horrek guztiak egin behar duena horrelako proiektu, ez dezango erraldo behar, baizik eta proiektu bat nolabait pausoka eta baita ere fasika joango dena, ez? Azken finean gauzatzeko gai izango dena. Eskerrik asko. Iñaki, itxan da. Barkatuko diazu, baina ez dute ulertu galdera, notik zer zan bi horiek. Bi eremu daude hemen, bat Korrugados Martxiel, danako zona hori, eta beste bat esklabatako eremue. Beste bat? Esklabetako eremua. Horre azkeneko urtetan egon dia, proiektu desberdinak alderdi batzuk esklabatako eremu hori aprobetxatu eta etxeak egiteko eta erabili nahi dutena, eta horre eremu hori klasifikatzeko uste daula oraindik hori dagoain sartzen dena, eta gero dago Korrugados enpresa hori azpititik ateatzen denean, beste batzu planteatzen dute hori leku hori aprobetxatu behar dela etxe bizitzako horre egiteko, eta Loiola esklabatako eremu hori beste azpiegitura batzutarako edo dagoen bezala usteko. Orduan, za horiek bi eremuietarako zehazmo dituzuen zan ere galdera zatza. Nik egia esan da ez dute zer pentsatuta, enuen arazoa ezagutzen, baina holako kasuetan iritzi desberdinak daudenean herri barruan egokiena referenduma egitea izango litzateke. Jendeak erabakitzen duenari heldu. Aitor, zuen kasuan? Gai hontan, gauzek nahiko garbi dazka. Plantatzen duguna da, batetik hirigintzako gauzein planteamituk berdule epe luzeko ikuspegi bat, behar dula bereziki eremu hutsek degradatuek edo erabiltze ez direnak priorizau, beste ozein leku baino leruo, eta albaldin hau herriek barurantz hasi eta ez kanpoantz. Hiru kriterio horiek egiute, guk planteatzen duguna da plaza nagusiek eta berdure plaziek berriz aldezarrakin batea herriko zentralitatea errekuperatzea. Horren arire eta Korrugadosen zai egon berrien, hor, udaletxik bada euskelako lurrek, frantizkanatan, frente guzti hortan, Joan 23etik frantizkanak uzineko ofizinatan, frente guzti hortan eragin lehike, eta etxik egin. Horrek beste bizi berritze bat emango joge aldezarrai, plazi eta abarrez. Korrugados noizkungoan, ez dakit, baina jutean nien, desde luego, Gipuzkoan ez da ongo herrik olako aukeri daugeniken, herri azteko. Eta horko ibei hori berreskuratzeko eta parke zoragarri bat sortzeko herri erdile. Gero gu plantatzen duena da, esklabak edo izarrizpeko eremu hortan, desde luego horre dauken kalidadiekin, guretzako hor, ez luke herriek hor etxeik egin behar. Guretzako da lekua proposena, ekipamentu deportibuek bertan ipintzeko. Ez 4-8 urtin, esan de leno, epe luzikin, hori izteiten bapatien, baina planteatzen dugu hor, etia, eremu bat, ekipamentu deportibuntzako, ozilue, paseue, eta zatik ez, baiten ahaztute beste ekipamentu sozial batzuekin bai, zatik ez.
Zeatik hor, hor ere udalak euskelako lurrek. Eta zeatik gero horrea ekarri adibidez, ez dakit, kanpo fuelak edo ez dakit zer motatako ekipamentu deportibo, Garmendip ere udaletxina dalako. Eta hor ere eragin leikilako errez, bai? Pisket hori da gure ikuspegia. Eta gero bereziki hor zela iluze korrugadoz Garmendipe guzti horren erdien ibeile geratzea, ibai eder, ez? Hor amuko zubitik azita plazaino ikaragarrizko oportunidade sortzea herrian, benetan izugarrizko parketa leku zoragarri bat sortzeko, ez? Plazaino. Jesus, zuen kasmin. Bueno, gai hontan gure programan nahiko garbi azaltze duen undi nahi do jutie. EAJ plangintza garbileak asunto hortaz. Guretzako lehentasunek korrugado ze dauke. Baina korrugado ze dauke arazo bat. Eta momentu honetan nola saldu erosi nola dagoen nagusi berriek ezingo duten ideik ez dakoago. Ez dakigu noiz aldingo duten hortiken. Guztaki zergatik pentsatze duen berehala aldingo dutela. Ni pentsatzen dut ez. Epe luze baten ez dutela aldingo, egoera ekonomiko eta egoera industriala martxelin egitean produktuarekin daun arazuek, ez? Horrez ekartzeu, plangintza bat egitean nien etxe bizitzarako edo ze lekuten etxe bizitzek ipini, ekartzeu alternatiba dakeu. Eta gure ustez alternatiba hori, aukera hori dago esklabetan dago. Beste aldetiken, da bukatzeko, gertatzea hor aukera bat dago. Hor udaletxi modua dauke, berrundetxe bizitzatiken, lur jabe osotasune jasotzia. Horrez ekarriko luke, hor geratzala, lur pilu geratzala udaletxin eskutan, eta gero horritarrak erabakiko dute, hor jardini taldan, o txitaldien, o poliportu italdan, o parkite aldan. Ez dakit, zer egingoan. Baina honi pentsatzet lehentasune dela, udaletxe beak lur jabe izitie, zertako lehen osaldutan bezala, espekulazio frenatzeko, azpeitiko etxe bizitzen prezio bajatzeko eta behin betiko azpeitiko udala iziti eragile nagusile etxe bizitzek eregitzakun. Bukatzeko, baita ere interesanti iruditzezaku kasaz barata zenatzin daon barri hori dana lotxie zakin, abenidikin. Hor irtera bakarri dauke, eta hor gazte eta hor dauden etxe horiek, ni pentsatzet, Xamil Azpi hori eta hor badagoela zerbait eitie. Planteamentoa badago, ni uste planteamento txuguneala eta alderdi honek azaldu duela garbi. Azpimarratzeko eta usteko ianeko ipasua. Kontu nuki behar dugu, plangintza guztitiken, 1000 etxe bizitza ingur hortatiken egin litekena edo ez, egoeri izango gu, erdile pasa korrugado zen dago. Korrugado espaldin majuten, ze gertatzea, nun eta etxiek. Hoi nahi azkenatu gazat, eta gu, gai hau uste du baita ere, gai estrategikoa dela, hemen izan da bezala, 10-15 urtin herrien nola garatukan estrategikoa, eta, pixket bai ben politikotik gainea, pixket ikuspegi estrategiko berko benduko udaletxien egongo behan, hemen gauden alderdi guztiek, eta lehenengo gauzi izango litzeke, eta interesgarrien eta guk hortan konpromisoa jartzen dugu, adostie. Gai hau, adostie, ezin dut, ni igual baitere politikan hasi berri naiz, eta iruditzen olako zaile, adostasun bat lortzi gai honen ingurun alderdi politiko guztien hartin. Eta bestela, hor da Iñakik esaten bezala, herriei galdetzi, hor dakeu. Hori alde batetik. Bestetik, herriei plan urbanistiko batek, herri antolamentuk segurtasunen berdi, segurtasunen, porque hemen azkenengo urtitan, azkenengo 8 urtiten, ikusi ditugu ze problema ondien, da hori segurtasun bat emartza. Guretzat argi da baita ere. Korrugadoz da gai estrategiko bat. Gai estrategiko bat, korrugadozek azpeitilekin dake, bi problema bat eta oportunidad. Alde batetik lanpostuek, gu mantentzen nahi dugu, hori du egin gabe, eta horretik planteatze du, Lasaoko eremu horta juti lanpostuek. Herrien mantentzien lanpostu guztiek. Aldan neurrien eta danak igual, zera problema azken. Baina bestetik, ezin da herri erdinen altzaretu egi bat egon. Sortzitun, kaltiek, ambientalak, danak oso argile dago. Herri erditik, zutxotea jute genin da behitze egun, herri erdien korrugadoz ikustegu herri erdien daula, hori mogitu inbertegu. Aukera diferentia daude, Frantziskanetan udaletxiko 2000 metro azke, baina labin kontra iti izango litzeke. Hori alde batea etxikiteko aukeri da, baina korrugadoz izango litzeke aukera estrategiko eta lehena. Loiolako hor da, gu koalizioen,
iritzi gure koalizio pertsona diferenti, partio diferenti gozautako koalizio, eta iritzi diferentiek egon die, baina guk adostasuna eta proposamen bat hauk, guk saiako gehalea lehenkozi Loiolako eremu hori babesten guztiz, aldan neurrien, eta gero eremu hori banatze du hiru pusketatan. Bat, Oiarzabal Azkune eremu hori, bukaitet, erreserbatzeu, Iturzulo atzeko alde hortan proposatze du, efectivamente, 200 bat etxe, 185 etxe itie, aukeri egotie, eta parke zabal bat erdien, udaletxe jabe ingolitzak lurro jena, eta hor parke bat, eta ekipamentuk, eta logo ze plantazitu.